Egun on guztioi eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaur elkartu gara Juretako liburu berezi bat aurkezteko. Juretako berbeta eta literatura, Sator hegalariak. Horretarako nire alboan dago egileak, alde batetik Xabier Bóveda eta Joseba Zaturendia, idazle ezaguna. Beraiek esaldu dabe hobeto zertan datzan liburua. Baina nik nire aldetik bai gustatuko jatan azpimarratzea horrelako lanak Juretako historiarako daukien garrantzia. Kontrasalean esaten da liburu honetan Juretako hizkuntzaren altxorra jasotzen dela. Eta nire ustez liburu hau bera altxorra da. Bertan gure herriko kultur ondarearen zati bat jasotzen dalako. Eta guretzako garrantzitsua da gure kultur ondarea berreskuratzea, mantentzea eta kontserbatzea. Eta argi daukat, lan honekin hori lortzen dugula. Orain zonari ematen diotitza, kultur zinegotzari eta gero nola ez, liburen egilei, saltzeko liburen zirrikituak. Zorione? Eskerrik asko, Oskar. Eta, berak esan dagoen moduan, pozgarria, baino pozgarriagoa da guretzat aurkezpen hau egitea, ze Durangaldeko ondare literarioaren bilduma izango dan horretako, lehenengo alea gure herriari tokatu jako, ez? Orduan guretzat bereziki postekoa da, ez? Eurak azalduko dabe, ze eratako testuak eta jaso da bien, eta auzolanean zelako lana eginda bien, ze hori be azpimarratzekoa da. Lan hau auzolanean eginda dago eta bolondreski egindako lan bada, eta hori be eskertu nahi dugu udaletik, ez? Eta nola ez, Pamielak erakutsi dagoen konpromisoa bebai, lan hau argitaratzerakoan eta gurekin harremanetan jartzerakoan, ez? Eta guk bere momentuan hartutako konpromisoari utzi nahi dotzagu eta hortik orain zabalkundeari ekingo dotzagu hemendik aurrera, ez? Ikusi dugu moduan, eta zabalkundea edabideetan gaur, eta gero herritarren artean egingo dan zabalkunde hori, ez? Nahi duguna da, liburu honen edukia eta mamia, alik eta jente gehienari heltzea. Nola ez, Horretako herritarrei eta Durangaldeko biztanle danei albada, ez? Eta horretarako buruan hainbat ekintza daukaguz, momentuan adosten joango garenak egileekin, eurak be protagonista direnez, bertan egon nahi dabelako egiten diren ekintzetan nola ez. Baina bai luzatu alduguna da, liburu eta disko azokan egongo den aurkezpenaz gain, guretzat importanteena dan aurkezpena azpimarratu nahi dugu, abenduaren 17an izango dana Iurretako kulturretxean. Eta horretarako dei zabala egiten dugu, Ibarretxeko kulturretxean areto nagusian izango den aurkezpen horretara, herritarrei eta nola ez, kuriositatea daukan edonori baita ere, ezta? Bertan, nola baitere, altxor horretan jasota dagozan osagai desberdinak aurkeztu egingo direlako. Eta gero, hortik aurrera, joango gara zehazten, ze bada gure asmoa ikastetxeekin, ikasleekin eta herritarrekin modu desberdinetan lantzeko liburu honetan jasotako testuak, abestiak eta gainerako ipuinak, ez? Nahi duguz, ikusiko dugu nola gauzatzen dugun guzti hau, momentua heltzen danean, ez? Baina nahi duguz tailerrak egin, liburuan agertzen diren kontzertuekin, akaso abestiekin, kontzertu bat egin abesti horri jasota, bisita gidatuak, eta bai nahi genduke egin bibliotekarekin batera, apirilaren 23an liburuaren eguna dan horretan, irakurketa publiko bat egin liburuan jasota dagozan testuak eta abestiak eta ezagutzera emoteko, ez da? Eta, esan dakoan, gonbitea luzatu herritarrei hurbildu daitezen liburu honetara eta liburuan bertan datorren bizitza honetara, eta nik uste dut, neuke gainetik begiratzen ibili banazarren be, ikusi dut denpora hartzen dauela eta gozatzeko denpora emoten dauela be, bai, testu bakoitzak, estilo desberdina dagoz, hasi abestiak, esaera zarrak, pasadizoak, badagoz sarnoiak, badago danetarik ipuinak, pentsamentuak, orduan badago Iurretan historian zehar izandako pertsona desberdinen eta bizipen desberdinak eta jasotzeko eta ezagutzeko aukera. Eta eurak azalduko da moduan, QR bidez abestiak entzuteko aukera. Orduan, nik uste dut, ez dala edozer gauza gaur aurkezten ari garena. Eta hitza zeuei pasatzen dutzuet, eta eskerrik asko etortzearren. Esker mila etortzeagatik, eta labur bada ere argitaletxearen partetik, Pamielaren partetik, lehenik eta behin eskertza bat, Xabierri eta Josebari, eta liburua egiteko ikertu, liburu osatu eta idatzi duten lan talde osoari. Azken finean, auzolanean egindako liburu bat da, beti gora,
eta bada ere manera bat aldarrikatzeko gaur egun egiletza inbeste goraipatzen den kasu honetan, edo une honetan, egiletza kolektiboarena. Nola ez udalari ere bai, lankidetza bikaina izan da, eta espero dugu izango dela etorkizunan ere beste batzuetarako, beste aukera batzuetarako akuilu. Liburuaz, asko aipatzen da, Iruñan egun hauetan asko, baina orokorrean Euskal Herrian memoria historikoaren gaia, eta memoria historikoa gero behar du garatu eta bere ertzak ere topatu, eta memoria literarioarena, izan liteke ere horietako bat, zorioneko litzateke Euskal Herria herri bakoitzak horrelako liburu bat ateratzerik balu. Ze altxorrak badira, eta altxorroiek hitz egiten digute zuzenen gaur egungo euskal hiztunei eta euskal irakurleei, eta zentzu horretan bada ere nabarmentzekoa, hau lehenengo baldin bada ere, badirudila beste batzuk etorri halko direla, beste herri batzuetan, Durangaldean. Baina, simbolotzat hartu daitekela liburu hau, akaso instituzio handiagoetatik egin ezin diren lanak ere betik eta elkarlanean egin daitezkela herritarren artean. Eta askoz gehiago ere ez, guk nabarmendu nahi genuk ere Durangoko azoka itxiko duen ekitaldia liburu honen aurkezpena izango dela, Talaian, azokaren erdi-erdian, eta ara gonbidatu Jurretako herritarrak eta segi dezatela idazten eta irakurtzen urte luzez. Esplikatu nahiko nuke, idea hau eta lana hasi zala ia 5 urte. Eta urtetan ibili garela liburua osatu nahian, ezta? Abia puntuan testu zarra biltzea zen, ze konturatu ginen Durangaldeko testu zarra asko jaso gabe zeudela liburuetan etola. Eta, baina, gero eman genion, zentzua izan zen, lokaltasunetik normalean gaur egun berriro antzina mundu erlijioso batean bizi izan jentea, airean, zeukan laino batekin harremanean, santuekin, nire gure aititamamak eta bizen. Eta oin barriro itzultzen ari da olako joera bat, eta dana dator goiti bera, ezta? Euskera batua berabe goiti bera bezala dator, eta ikusten da aldea, airean dagoen hori, eta bertan egiten denaren artean olako leize bat bezala dagoela. Eta orduen ideia da, lokaltasunetik eta beti gora berreraikitzea referentzia literarioak eta hizkuntzaren erabilera eta hori ez da. Eta, jaso dugun liburuan, jaso dugu, uste genuen baino testo askozaz gehiago, euskeraren bilakaera, 19. mendetik ona, bilakaera oso aldrebesa, urte askotan, ez dakit, Primo de Riveraren diktaura guztia, Francoen diktaura guztia, lurpeko gauza bat izan da, euskera bera eta euskeraz idaztea gehiago. Eta, egin dugu euskeraren historia moduko bat azken baten bildumarekin izorretan, euskeraren historia bat, euskal literaturen historia bat, ideien bilakaera handi bat dago, izorretan bezala, munduan bezala izorretan be. Eta gero azkenin lortu dugu metafora bat oso polita, izorretako komponenteetako bat, ez da tradizionala, baizik eta immigrazioa, eta azkenengo testua, kasualidades, da 8 urteko ume izorretan jaiotako ume marrokoar baten ipuina, eta kontatzen dau satorraren historia, ez da. Sator batek egan egin gure dau, ego batzuk egiten dauz da ez dakizelan erabili, orduan urtetan da zulotik eta suge bati preguntetan dutzo, zelan egan egin, sugeak ez daki, behi bat topetan dau, baigan nik ezteko, ez daki, ezin dutzo esan, da orduan azkenien arrano bat topetan dut, da arrano bai izaten dutzo, zelan egin, da sador hori baigan nazten da, ez da. Fantasia horrek
emoten dozku liburu osoaren metaforaz, euskararen historia eze horretan, eta beste leku askotan izan da, hori, baserritarren gauza, etxe barrura erreduzitua, ez da, eta urten gura hori, modernidadera eta gizarte osora, ez da. Eta nire ustez azken ipuin horrek ondo azaltzen dau, hori, Euskaldunen arazoa izorretan da Euskal Herri osoan, ez da. Eta, titulua horti dator, ez da, eta, borobildu dugu forma horretan, ez da. Zeuke. Badira beste metafora binik aipatuko nituzkenak, bata da, basurarena, basura biharrean dagoena haitxitek, zera deskantzu bat edo eitxe banean, orominon da lobai eskatzotzen, itxurria joeteko ur freskua ekarten da. Eroteotzien nien, beti erantzute azukeri botatzen zuen niri, azukeri dekonek eta, esateko gozo egoala, ez da. Orduen, baso ur hori da, altxorra, hemen dagoen altxorra, eta hemen momentu daten esaten dan moduen da, altxor hori bakotxaren, izorretaren espanetan dagoela euskeraz egiten dauen bakotxien. Eta, metafora politia, esateko, altxorra hemen liburu honetan jaso dugu, baina askoz be gehiago dago, alde batetik, bilatzeko eta gero sortzeko gure artean. Eta beste metafora bat, eta hemen irudietan agertzen dana argazkiren baten, eta harri pausoena da, horko zubi, Ebroko oin dagoen zubian, lehen zubia barik, harri batzuk egozan errekaren alde batetik bestera igarotzeko, eta harri pausoak edo zirenak liburu hau gura dugu izan daiken olako harri pauso moduko bat, euskera batua eta lehen esan dagoena Josebak, ez da, euskera batua eta bertoko euskera, ez da, errekaren alde banatan dagozena, bat egin da izen bebai, ez da, eta, hori aipatzeko, eta gero hemen liburuan ganean berbaitzeko, ikusiko dozu hasieran toponimiaren lantxo bat dagoela, Alberto Arrastik eginikoa. Hemen barruan dagoz benetako egileak. Hemen gubiok etorri gara editore moduan, baina egile asko dago. Eta, toponimian horre izen batzuen zera ikerketa dago, mapa polibape horre sartu dugu, eta, hortik hasita gero testu sarrenak edo izan dire asko kanta zarrak eta ipuin zarrak. Batzuke, azkuek eta bildu zituenak, bere kantutegian, baina beste batzu guk bildu ahal izan ditugunak, edo badago hemen, ni urtietan ibilinaz irakaslean institutuan, eta nire ikasle batzuk batutako lan grabazio batzuk, eta
eta, bueno, hor geratu direnak, ez? Ja, 40 urte ditue, baina aurkitu dabe leku hemen unbaitzen, ez? Zera, Ipuinzarrak gero, bueno, kantuetan lehen esan da, zorionek esan da bena, ez? QR batzupe sartu ditugu, danetan ez, baina batzuk entzunlik ez, eta uste guztira 17 QR dagozela liburuan, ez? Bueno, ez dugu aitzatu, edo bai, ez dakite, baina beste liburuaren beste aberastasun bat, irudiak, argazkiak eta hemen hartzen den ilustrazio lan zaindua dago, eta ganera, nik uste dut zentzu bat euki gure dabela ilustrazio honetan, beti gehitu gure izen dugula informazio gehigarri bat, edo holan, ez da. Bueno, urrengo zera, autoretan ikusten da 19. mendearen amaiera, 20. mendearen hasieran, apur bat karlismoaren garaitik nazionalismora bitxarteko zera, tarte hori hor dagoz, testu zar batzuk, eta batzutan, gure izan duguna izan dabe, erakutsi euskera diferentiak erabili direla. Horretan proban ibili gara, ez dakit heldu garan azkenean benetako zera, aukera honenera, baina, ikusten dira, euskera bai ortografia aldetik edo diferentiak, ez da? Batzutan, dagozen moduan ipini doguz, eta beste batzutan, alegindu gara moldatzen gaurko morfologia eta arauetara. Badagoz, hor gerra aurreko azkenengo testuak badira Euskadiko kronikak, Euskal Atalean izorretatik idazten ziren kronikak, hainbat egile gatzizenez eskutauta edo agertzen dira, eta, horri gara batzuk pare bat edo behintzat pakigun nortzu diren, euren artian, mauma gatzizinaz idaztean, Zirilo Mardaraz, Kristina Mardarazen aitzitxe edo, zana, eta, testu horretan garaiaretako lekukotasuna ikusten da, orduko keskak, bildurrak eta baita esperantza, nazionalismoa suspertzen edo egoan, baina etxaia edo areri gabe ikuste ben aurrean, eta horregaz batera herriko gauzarik egolan xenak edo problema holan egunerokoape azaltzen dira idatzi honetan, ez? Gero, ez gerreko ibilerape ikusten duguz, Julian Santa Cruzen kontakizunean, eta, gure oso jarraitu nik dana ez esateko.
Bueno, ez da egit, igual pare bat atal komentatuko dugu, ez da? Zer gero atal bakoitza dauka bere mundua azaltzen dago, ez da? Jasoera esaerak atala, esplikokot igual ganetik pixka bat. Hemen egin dugu anedota esaera bat, esaera hola, aipagarria daukaten anedoten hiztegi bat egin dugu, ezta? Eta legea, ezta? Eta Leandro Jaioren esaera bat topatu genuen, behin Kristinak esan egotzen karlista zan Durangoko udaletxean kontzejal karlista, da Kristina protestan bat egotzen legeen bat txartu guela, eta Tio Leandrok ezotzen Kristina honezkero jakin bigo zeunke legiek eta taluek eiten di moduko ediela. Ezta? Da legearen definizio perfecto bada, ezta? Da, holako, bastakit, berrogei anedota jaso dugu, esaera iztegi forman, ezta? Agertzen dira. Eta ahozko euskeran jasota dauz, normalean grabazio bat egin dugu, eta grabazioaren transkripzioa dira gehienak. Eta hori, uste dugu, batez be, gerra osteko, gaur egun, 80 urte dekon jendearen hizkera jasotzen dela, eta mundua bai, ez da, anedota eta kontu batzutan barregarrien bidez, ez da. Eta, hau gauza gehienak antologia dira, zati bat, hemen esate baterako anedota hauetan baztertu behar izan dugu anedota pila bat, ez da? Aukeratu egin ditugu batzuk, baina jarraitu daiteken lan bada, ez da? Esaera estilo honekin osatu daiteke liburu bat, lehenengo testu zaharretan behuri gertatzen da, Zelaietan haien Osaba eta Iloba sermoilari horien kasuan, guk batenak horri bat eterdi, horri bat ipini dugu, bestean bi horri, baina 200 sermoi materiala daukuzu bandiki askoz. Askozaz gehiago. Orduan hau, hemen antologia bat dau, eta, Filipa Zarateren diarioa ipini dugu, badago olako agenda anotatu bat, badago gero aparte gutun bat, eta, testo gehiago dauz kasu gehienetan, ez da. Eta, hau da pixka bat, nire ustez idea printzipala da, Xabierrek esan dauena, hau hasi ginenean jente ez dut, izorretan euskera inop ez dago idatzi, ez dago zuek hasi arte inop ez dago ezerrein, eta hori, da honekin demostretan dugu hori ez dela egia, eta Xabierrek esan dauena, hizkuntzaren altzorra, da sormenaren altzorra, espanetan dauka izorretar bakotxak, ez da? Gutako bakotxa deko espanetan hori, eta, hau da referentzia historiko txiki bat, ez da? Baina, importantena nire ustez konturatzea, hizkuntza bat daukagula, lenguaje bat komunikatzeko, eta gutako bakoitzak dekola liburukoa baino aberastasun handiago, ez da? Hasieran Durangaldeko antologiagaz gura gendun liburu bat, liburutxu bat, eta Durangalde osoko idatziak azala. Eta, holan ibili ginen. Ganera lehenengo, Joseba Kuban, da ni hemen, da askotan WhatsAppez edo eta zehatzutan Gmailez autopau dut, eta besti ez dakiz zer, da gero ona etorri eta konturatu ginen gehiago zala, eta liburu bat baino gehiago egoala. Eta gero ikusi gendun, herri bakotxean liburu bat ez, igual olako beste bibe ataralik ezela, ezta.
Liburu honetan bertan, amaieraraino idea zen Izorreta eta Garai batera ematea, ezta? Eta zuen ematen Garain be hasieran pentsetan gainun gauza oso gutxi eguela, baina Garain be asko dago. Eta orduan, beste bat egingo dugu, edo alba dugu egingo dugu beste bat Garaikoa. Da Elortzioko beste bat, Zaldibarko egin dau, Berrizkoe be nahiko aurreratuta, Maiabiko ebe bai, Ermuko ebe bai, eta Elortzio, Abadino eta Atxondoko egitea egin dau, Otxandizoko ebe hor dau material pila bat, orduan, Geredia alkarteak eskaini dozku, euren web gunea, hori material guzti hori ipintiko, ez bakarrik liburuen atara edo atarako dana, espada beste guzti hori, sartu estan hori be, ordenatzeko, eta hori da egin beharko dugun beste lantxo bat, ez? Hori ordenatzea eta ipintzea web horrian, ez? Danok ikusi ahal izan daigun.